Badaezpada, gero igual hotza. Zer? A ber. Eta mikrofonoa da, eraman? Vale. De acuerdo. Gracias. Nada, arrasti on, buenas tardes, bienvenidos a todos y a todas. Y nada, como veis, tenemos la suerte de contar con Itziar Ituño, que tiene una agenda atareada, nos ha hecho un enorme favor y teniendo también los tiempos que estamos, pues el favor doble. Os queremos dar las gracias por asistir. También nos vamos a acordar de la gente que nos está viendo en streaming y nada, daros la bienvenida, lo dicho, a todos y a todos y a todos y a todas. Y nada, Itziar, a ti también, mil gracias. Y nada, os vamos a presentar una charla que es sobre igualdad, cultura y pandemia. Y luego al final de la charla de Itziar tendréis la oportunidad de hacer preguntas. Entonces creo que vamos a pasar un rato súper agradable y lo vamos a disfrutar un montón. Nada, Itziar, mil gracias, mila esker. Ez horregatik. Kaixo, arrasti on danori, ez dakit ondo entzuten dan. Bai. Bai. Nik euskarazko itzulpenak ingo dodaz, beraz elebiduna izango da, bale? Bai gaztelaniaz, bai euskeraz galdetu gura izan ezkero, altxatu eskua, zalantzuna eta holan bermatuko dugu danok ulertzea, bale? Bi zentzutan. Orduen, ongi etorriak emango dizueguz danori, etorteagatik, apuntatzeagatik, eskerrak Itziarri, bere agenda lodi eta lanpetuan lekutxo bat iteagatik, eta Etxebarrira etorteagatik. Ingo dugu berba berdintasuna, kultura eta pandemiaren inguruan. Egingo dugu holan galdera erantzunen ronda bat, bale? Eta gero zabalduko dugu tarte bat zuek galderak botatzeko. Beraz, tarte hori zabaltzen danean, altxatu eskua, eroango jatzue mikro bat, galdetu ahal izango dotzazue zuzenan Itziarri dekozezan zalantza eta jakin min danak, eta berak, zuen zalantzak argituko dauz. Beraz, espero dugu gusture egotea, interesante izatea, eta, bueno, atzera be, eskerrak emotea bai zuei, bai pantaila atzean dauen jente danari streaming bidez mundu guztitik idatzi dozkuela. Beraz, Etxebarri mapan dau, jakin deizuen. Bueno, ba, eskerrik asko eta hasiko gara, bale? Bueno, lehenbizi Itziar, nor da Itziar Ituño? ¿Quién es Itziar Ituño? Ba, galdera ona. Ze beti galdera horri, ba, erantzuten diogu normalean, ba, nongo garen eta zer egiten dugun. Lanbidea eta nongoa zaren. Ez dakit zergatik dan horren importantea hori beti. Esan beharrean, ba, bueno, zeintzuk diren gure gustoak edo gure izaeraren, zera, zantzuren bat, edo beti esaten dugu hori, beraz, horixe esango dut, bueno, ba, basauritar bat, emakumea, emakume gero eta kontzienteagoa, eta basauritarra, hori aurretik doa, Ez? <laughs> Bai. Eta bueno, ba, beste bat, ni naz beste bat, gehiago. Suerte handia dekot, lan egiten dudalako, ba, bueno, aukeratutako zeran, ogibidean, eta ondo nabil. Eta gu pozik gara. Bai. Nos dice una mujer basauritarra, muy consciente, además, y es muy característico porque todo el mundo cuando se le hace esta pregunta, ¿no?, de quiénes somos, decimos que de dónde somos y a qué nos dedicamos. Y ella quiere ir un poco más allá. Además nos cuenta que tiene la suerte de trabajar en lo que le gusta y en lo que le hace feliz y que está muy contenta. Y nos alegramos mucho. <laughs> Eta, zelan bizi duzu azken telesailaren arrakasta, hau da, La Casa de Papel. Uste duzu modu berdintsuan baloratu dituztela antzezle guztiak? En esta segunda pregunta lo que le preguntamos es cómo valora ella La Casa de Papel, la serie de Netflix que conoceréis, y a ver si ella opina que todos los papeles y todas las personas que han participado, actores, actrices, han sido valorados de la misma manera, han tenido el mismo reconocimiento. Bueno, ba,. Zelan hartu dudan olatu hau eta arrakasta hau? Ba, sorpresa handiz. Ez gendun espero, egin gendun telesaioa hasieran Antena 3en estrenatu zan, ondo joan zan, audientziaz, baina gero berantza egin zuen. Eta bueno, arrakasta handirik ez zuen izan Antena 3en serieak. Baina halako baten, ba, Netflixek arrakasta izan zuen mundu osoan zehar, eta gero ez genuen espero. Hasi genuen seria amaitu be bai, eta halako baten, ba, hirugarren eta laugarren partea egiteko aukera sortu zen, gure sorpresarako, beitu, imaginatu zelako poza. Kriston poza, eta bueno, ba, arrakasta honek zer deko, gauza oso on bat, ze ate pilo bat zabaltzen dizkizulako lan arloan, eta bueno, ba, gustagarria da jendearen errekonozimendua, eta beste bat txarra, zure askatasuna eta pribazidadea eta galtzen duzulako, anonimatoa galtzen duzulako. Eta hori, ba, ez da beti gauza ona, hori galtzea. Askatasun pilo bat kentzen dizulako. Bai. En esta segunda pregunta, Itziar nos dice que en Antena 3, cuando estuvo la serie, fue un desastre y Bueno, la audiencia dago fue bajando. Bueno, no tanto, no tanto, no tanto, Bueno, no tan desastre. Y luego llegó Netflix, compró la serie y empezaron a subir para arriba y a tener un reconocimiento mundial. De hecho, ni se esperaban la tercera y la cuarta parte. Y tiene cosas buenas, ¿no? Porque tienes éxito y, bueno, y te abre muchas puertas y te conocen, pero pierdes ese punto de privacidad y de anonimato que bueno, pues no es tan agradable, hori da. Quizás, ez? Y la segunda pregunta... Bai, ia berdin baloratzen diren aktore guztia, ba, begira, kasu hontan, nik ez dut igerri diferente baloratzen dan, segun generoaren arabera, pues, emakumea gehiago, gizona baino, justo baldintzak, lan baldintzak, oso antzekoa direla guztiontzako. Claro, serie baten barruan, ba, pertsonaje bakoitzak bere pisua dauka momentu baten, eta beste baten igual gutxiago, eta hori da gertatzen dana. Egia da, bueno, ba, igual emakumeak arlo teknikoan falta direla, presentzia, ba, gizonezko presentzia handiagoa da alde teknikoan, gidoiak idazten be, danak, uste dut dana direla, gizonezkoak. Eta bueno, ba, hor, ba, apurtxo bat igual faltan botatzen da emakumeren baten presentzia, baina bueno, hori da, orokorra, ez bakarrik, serie hontan, nahiko orokorra da. Orduan, historia kontatzeko orduan, zuzentzeko orduan, ba, gure falta dago hor hutsune handi bat. Eta bueno, pues, La Casa de Papelen, ba, be bai, egie da, pertsonaje femeninoak eta pisutsuak direla, ba, daukatela bere pisua, baina ondino, bueno, ba, falta da, egin behar da gehiago. Nos cuenta... La próxima vez voy a ser más breve, creo. Nos dice Itziar que a nivel de personajes quizás no se nota tanto esa diferencia, ¿no? Ser mujer o hombre, a nivel de la cámara, pues tenéis el mismo sueldo, ¿es? Sí, a nivel, sí, a nivel de las condiciones, las laborales. condiciones laborales, Hori da. Yo que sepa, claro, cada uno también ahí juegan muchas cosas, como es el caché, como es, bueno, cada quien pues tiene su manera. Baina, bueno, sí, sí, bai. Pero detrás de las cámaras, ¿no? En la parte igual más técnica, quienes escriben los guiones son hombres, quienes están por detrás son hombres. Sí, la gran mayoría, sí. La gran mayoría. Falta esa perspectiva más de mujeres, porque al final la historia que contamos en la televisión también está contada por hombres y se retransmite lo que quieren decir los hombres, ¿no? Sí. Y eso En es una cierta cosa manera. general, no solamente pasa en esta producción, es general. Ez lasai. Ai, ai, ai. Parkatu, eh? Problemas del directo. Haizea. Ezin dugu kontrolatu. Vale, segituko dugu La Casa de Papelegaz apur bat, bale? Sakonduko dugu edo saiatuko gara apur bat sakontzen zure papelean La Casa de Papelen. Zu Raquel Murillo zara, eta Raquel Murillo da polizia bat, bizitzen dauena indarkeria, bueno, jasaten dauena indarkeria bere senarrarengandik, eta gainera bere senarra be bai polizia da. Kriston postua dekon polizia. Bai. Bai. Zentzu horretan,. Uste duzu tabu asko dagoela oraindik zineman hori azaleratzeko, hori kontatzeko? En esta segunda pregunta vamos a seguir hablando de La Casa de Papel y le estamos preguntando más concretamente sobre su papel como Raquel Murillo. Raquel Murillo es una agente de policía que ha sufrido violencia por parte de su exmarido, que además es un policía que es un alto cargo. Y queríamos saber, o nos gustaría un poco conocer más, si ella cree que dentro del mundo del cine todavía este tema, tratar este tema de la violencia contra las mujeres, sigue siendo un tabú o empieza a hablarse más. Nik uste dut hasita gaudela ja istorio horiek kontatzen. Ez da oingo gauza bat. Adibidez, bada pelikula oso on bat, Solas, ez dakit ikusi duzun, edo Te doy mis ojos, badauz pelikula pilo bat, gaia jorratzen dutena eta oso ondo gainera. Egia da, orain puri-purian dago gaia eta gehiagotan azaltzen da, programetan, telesaioetan, igual konplejo gutxiagogaz eta zuzenago kontatzen dira gauzak. Halan dabe, oraindik, ikuspegi diferenteak behar dira. Igual batzutan, emakumeon ikuspegia be bai, holako historia kontatzerakoan, sortzerakoan eta zuzentzerakoan. Hori be, hor dago, ondino, badago gizartean holako, esaten da techo de cristal, ezta? Bai. Segun ze gauzetarako. Eta, hor gabiz, apurka-apurka, baina, hasi dira gauzak aldatzen desente. Bai. Nos cuenta Itziar en este sentido que, parece que como que sí van cambiando poco a poco las cosas, ¿no? Ya se empieza a tratar en diferentes películas, Solas, Te doy mis ojos, que no sabemos si conocéis, pero sí que se nota como un techo de cristal en donde todavía queda mucho que contar, hay que sumar diferentes perspectivas, pero bueno, se va trabajando en ello y aunque sí que es verdad que queda mucho por hacer, ya Sobre todo se va falta la entrando. perspectiva de las mujeres contando esas historias. Y dirigiéndolas. Eso sí falta. Y ahí es donde está el techo de cristal que hay que romper. Pero bueno, poco a poco. Pero vamos, ahí vamos. Eta ikusgarritasunaz ari garela, ez? Telesailak eskaini dozkun ikusgarritasunaz ari garela. Eta ekainak 28 pasau berri dekogule, ja dekogule bandera hemen goian. Badago papel bat, non gizon bat ataratzen dan, berak egiten dauen oso irudi arrotza dekona, baina homosexuala dana. Zelan da bere Ez dakit? El Calvo. Ah, jo. Helsinki, Helsinki. Ah, bat-batean. Barkatu, Helsinki. Darko, barkatu. Decía que ya que estábamos hablando de visibilizar, en la serie hay un hombre, Helsinki, que a pesar de que tiene, visto por fuera, ¿no? Hace un papel de tiarrón Que estuvo en la grande, guerra, además, de fuerte, los, de los Bal-, en la guerra de los Balcanes. Que estuvo en la guerra de los Balcanes, bueno, pues es abiertamente, bueno, al principio no tanto, pero abiertamente homosexual. Galdera da, uste duzu indarkeriaren gaia lantzen da, baina LGTBIQ plus mundu hau zelan dabil, zelan ikusten da? Hor bai hasi dira tabuak apurtzen, gero eta gehiago. Egiten da, batzutan, más o menos acertadamente, baina bueno, hasi dira ausartzen. De hecho, laugarren zatian, La Casa de Papelen laugarren zatian badago eszena, potente bat bi gizonen artean oso polita, maitasun sekuentzia bat, musu zoragarri batekin, hor dabiz, Rodrigo de la Serna eta Pedro Alonsoen artean, eta kriston sekuentzia niri asko gustatu zitzaidan, adibidez. Lantzen da, ausartu dira be bai Netflixen gainera badao material desente, ez dira be bai Netflixen gainera badao material desente, zen istorio asko, horren inguruan. Beraz, alde hortatik be, hasi dira be bai. También se van abriendo las mentes, parecen, aunque sí que queda mucho trabajo por hacer,. Hay material, incluso en Netflix hay bastante material y se van rompiendo también diferentes tabús en este sentido. Sartuko gara kulturaren munduan, bale? Bale. Apurtu zan pertsona zara. COVIDak, pandemia honek, zelan eragin dotsue? Vamos a pasar un poco al mundo de la cultura, ¿vale? Alejándonos un poco de la casa de papel y vamos a adentrarnos en saber un poco cómo ha afectado toda esta situación de la pandemia del COVID al mundo de la cultura en general, que Itziar nos lo puede contar bastante de cerca. Bueno, ba, orokorrean gertatu izan dena, izan da, dana gelditu dala, proiektu pilo bat bertan bera gelditu dira, beste batzuk atzeratu egin dira, horrek suposatzen du, ba, hurrengo proiektuak batzuk desagertu egiten direla, ez daukazula aukerarik ja horiek egiteko, jende askori, ba, batez be, ba, bateko, zera, bat bateko espektakuluetan eta agenda guztia jauzi jake, eta bueno, pues, ja berez prekarioa zan sektore baten, ba, prekarietate gehiago, aurre ikusten da, ez da, badatorrela. Orduen, ba, oso kezkatuta gauz. Horregatik egin gendun, bueno, SOS kultura, kontzentrazio bat, kezkatuta gauzelako, ez da, laguntzarik momentuz ez da, plan estrategikorik planteatu, ez Euskal Herrian, ez Espainian bez, eta, bueno, pues, hor gabiz, a ber zer gertatzen dan. Oin hauteskundea gora eta bera, eta, bueno, a ber, serio hartzen gaituzten. Ze pandemia hontan garbi ikusi dan gauza bat da, ba, jendeak kultura erabiltzen ibili dala, liburuak irakurtzen, serieak ikusten, musika entzuten, kontzertuak ikusten, internetez, online, eta bueno, pues, hori erabili dugu eusteko. Sobre la pandemia y la cultura, Itziar nos cuenta que si algo nos ha dejado claro la pandemia y el confinamiento es que la gente consume cultura. Porque la gente mientras ha estado en sus casas ha leído libros, ha escuchado música, ha visto muchas series, pero sí que es verdad que a un sector que ya de por sí era precario, pues ha traído aún más precariedad. Y nos comenta que ya, para denunciar todo esto ya hubo una concentración con un lema, ¿no?, llamado Sos Cultura, pues sobre todo para denunciar esto y para intentar conseguir unas ayudas que de momento no llegan ni por las administraciones de Euskal Herria ni por las del Estado español. Pero bueno, a ver si ahora con época de elecciones, ¿es? Pasa algo. Lo que falta es un plan estratégico, a largo plazo que no hay, porque no se toma la cultura en serio. Es así, eso es así. No se le da el sitio, es lo que más o menos he estado diciendo, súper preocupados. Y bueno, yo no soy el caso más indicado para hablar porque estoy bastante saturada, tengo la gente bastante saturada, pero la gente del teatro, la gente de la música lo está pasando muy mal, muy mal. Igual, pues, Esaten todo dozku, bien. Bai. Esaten dozku, bueno, Bai. ba igual bera ez dala kaltetuena, ez? Baina antzerki munduan ibiltzen dan jentea eta bar, ba, bueno, oso txarto pasatzen dabil, ganera antza krisi bat, dator, eta bueno, ba, los datos hablan de que va a haber 7 millones de embarazos no deseados en todo el mundo. Y sí, he dicho que era terreno farragoso por la cara que pone. Sí. Y le preguntaba a ver ella cómo ve que se trata este tema en el cine, el tema de los anticonceptivos, cómo está el tema del aborto legal, ilegal en muchos sitios. Está muy potente del feminismo y de la igualdad. Sí, pues es terreno farragoso, porque claro, en muchos países con la iglesia hemos topado. Entonces, Bai. ba, imaginatu, erabakitzen dauenak ezin badau egin, eta gaina konfinamenduan, danan gaia egia da, gai hau nahiko tabu dala abortoarena. Nahiko, jendeari, ba, kontraesan pilo bat sortzen dizkion gaia da, ezta? Eta, bueno, egia da naturaltasunez askotan ez dala lantzen. Historia gitxi dago, hortaz, hitz egiten dutenak. Antisorgailua, bueno, errezagoa da igual gaia, baina segun non, hemen Europan bai, baina abortoarena da, bai, tema delikatua, bai. Eta gainera, pues, bueno, pentsatzen duzuna esateak, ja, kokatzen zaitu leku baten. Ni, bueno, iraindu egin naute Instagramen pentsatzen dutela esateagatik. Osea, Argentinan egon zan abortuaren aldeko holako mugimendu eta badago mugimendu handi potente bat, emakumeena, eta bueno, momentu baten gehitu egin nintzen, aborto legalaren aldekoa, legal eta segurua, eta bueno, pues, jende baten erantzuna izan zen oso desagradablea, errespetu bakoa. Ze nire iritzia da eta balio dau be bai. Bueno, hori. Con el tema del aborto y los anticonceptivos, bueno, cree que bueno, es un tema farragoso. De hecho, nos cuenta que se posicionó por la reivindicación en Argentina del aborto legal y seguro y no recibió varias críticas, insultos y trato desagradable por Instagram. Sí. Y es mi opinión, también vale. Bai, hay que respetar. Es igual de válida. Bai. Eta abortuaz berbetan, hablando del aborto, una basauritarra orgullosa, ezaguna da zure herrian Basaurin, egon zirela 12 emakume Espainiarran abortua ilegala zenean. 80garren, Garren hamarkadan izan zen, Ezpana zerratzen. A una basauritarra orgullosa de ser basauriarra, además, hay que preguntarle sobre las 12 mujeres que fueron juzgadas por abortar cuando el aborto era ilegal en el Estado español. En el 2011 hubo un momento de temblequera, ya que el gran Gallardón, bueno, pues quiso cambiar esa ley del aborto que al final no se cambió. Quería pedirte una reflexión en cuanto a este tema. ¿Cómo ves el tema del aborto? Euskal Herria, Estado español. Lo de las 12 de Basauri, además es que no solamente eran de Basauri, sino que eran de mi barrio, eran del Calero. Yo soy del Calero. Yo no las conozco. No sé si alguna, creo que nadie se ha intentado muchas veces hacer un documental sobre aquello, sobre que estuvieron a punto de ir a la cárcel por abortar y nadie ha querido participar, ninguna de ellas, porque bueno, fueron estigmatizadas, las miraban fatal, pero mi ama sí que se acuerda, entonces ella sí que estuvo en las concentraciones en Bilbo, cuando se juntó todo, pues, todo el movimiento feminista de aquella época en los juicios a estas mujeres que se las criminalizó y eran mujeres trabajadoras de familias bastante humildes, con un montón de hijos y unas circunstancias. Y claro, pues bueno, fue muy, muy sonado en toda Europa y se consiguió parar a aquella barbarie y bueno, pues, algo nos queda en el barrio de aquello. Entonces, creo que en Basauri hay un movimiento defensor de la interrupción del embarazo voluntario por parte de una mujer, porque yo pienso que es nuestro cuerpo y un Estado no tiene que mandar en el cuerpo de una. Y, bueno, eso es mi opinión. Cada uno que lo vea como quiera, que haga de su capa un sayo, pero lo que creo que se tiene que hacer, por lo menos por parte de los estados y las instituciones, es respetar a las mujeres y que decidan libremente lo que quieren hacer con sus vidas, sus embarazos, sus abortos o lo que sea. Eso es lo más importante. Y, bueno, en muchos lugares pues no sucede así. Y para mí es alucinante que, porque sucede igual, la mujer que quiere abortar, aborta y se busca la vida. Yo que he viajado bastante por América Latina y, bueno, hay muchas que han dejado su vida en ello, por hacer abortos peligrosos, por infecciones, eso es una barbaridad. Y un Estado no se puede permitir eso. Eso es lo que opino yo. Bueno, apurtxo laburbiltzeko euskeraz, Itziarrek adierazten dau oso argi, berak uste dauela emakume batek erabaki behar dauela zer egin eta zer ezin bere gorputzagaz, bakoitzak erabaki ditela, ez? Eta berak bere esperientziatik nahikotxu bidaiatu dauela eta bar, ikusi dau zelan emakume asko abortatzeagatik bidean gelditu diren. Orduen, bueno, hemen aldarrikapen hau, ba, bueno, hemen gelditzen da, ez? Bai, Itxiko dugu, hemen. Bai. Bardintasunaren inguruen segiduko dotzut galdetzen, Itziar. Vale. Uste duzu gizarte mailan berdintasuna ia lortu dugula, ez dugula lortu? Zer uste duzu? Le pregunto por la igualdad, a ver si ella cree que la hemos conseguido o que nos queda muy poco. A ver qué opinión tiene. Gitxi ez, desente falta da, tamalez. Ez dakit, transversala da, gizarte arlo guztietan ikusten dire ezberdintasunak eta emakume eta gizonen artean, ezta? Erabakitzen dozunetik zertara dedikatu gura duzun, bai irakasle, erizain, ez dakit, zaintzaile, beti emakumeok zaintzaile, eta orduan gure lana zer dan? Ba, gure heziketaren luzapen moduko bat, ezta? Ba, ikasi dugu besteak zaintzen eta gure ogibideen be jarraitzen dugu bardina errepikatzen. Oso emakume gitxik erabakitzen dau, mekanikaria izatea, edo ez dakit hori emoten du arlo hori gehiago gizonentzako egina dauela eta ez da hola. Baina, desikasi behar dugu gauza asko. Deskodifikatu gauza asko. Gugandik hasita, eta gero, bueno, pues, alaba eta semei, beste aukera batzuk emon, eta beste askatasun bat, emotea, ez horren, ba, ez zu neska zara eta hau eta hau eta hau egin behar duzu, eta, zu mutila eta hau eta hau eta hau. Baina egia da, datozen belaunaldientzako lehengo belaunaldiak dire ze referente. Orduen, gu gara euren ispilu modu baten, gu ez bagara aldatzen, ze referente edukiko dituzte, eurek? Ba, hori, hasi behar gara danok aldatzen aldi berean, eta hori kostata. Ari gara, aurrera egiten, nik garbi ikusten dut, eta jende gaztea ikusten dut pilak ipinita, baina, vamos, datoz oso potente, eta hori oso pozgarria da. Emakumeak datoz, eta oso poza handia emoten du horrek. Baina, bueno, desente falta da. Ba, asko. Bueno, Itziar cree que falta bastante para llegar a la igualdad, pero bueno, ve a la gente joven con chispa, con fuerza, pero sí que es verdad que, bueno, para la reflexión quizás que tenemos que desaprender muchas cosas, ¿no? Tenemos que decodificarnos para poder volver a construir y enseñar que por ser chica no tienes que hacer esto y por ser chico no tienes que hacer lo otro, ¿no? O por qué una chica no puede estudiar mecánica, o siempre enfermera, siempre... Cuidadora. Cuidadora. Y cuidadora de quien cuida, eta menos cuidarse a sí misma. Y que te cuida a ti también. ¿Eh? Importante, importante. Bai. Galderen tartea zabaldu baino lehen, orduagatik dinot joan behar zarelako, eskatuko dotzut amaitzeko, ametik eta ametik aurrera, ja normalidade berri honetan, entre comillas, zer eskatuko zenioke gizarteari, hemen dagoen jenteari eta hor atzean dekozun jente danari, kameraren beste aldean. Ez eskatu. Bai, berdintasunaren, kulturaren, zure arloaren defentsa horretan, aldarrikapen horretan, ze gure duzun itxia hemen. Jente honek, osea, gu danontzako eta kameratzeko jentearentzako. Jo, galdera potentea da hori. Ze eskatu? Ba, igual apurtxo bat esnatzea, esnatu behar garela. Ni lehenengoa, ze eskatzea debaldekoa da, baina, norbera esnatu behar da. Uste dut bizi garela nahiko anestesiatuta eta orain ikusi da. Bardin dosku danak, itsasoa plastikoz beteta baldin badau, bat, hori ez da nire arazoa, ni bainatzen hasi bitartean, hor, hondartzan lasai-lasai, besteak hortan gabiz. Eta bitxu, azkenean etorri da virus bat, dana gelditu du, eta bueno, ze pentsatua niri behintzat emon dozte, zertan gabizen espezie moduan, ez da, da terrible, terrible, zer egin dotzi egun beste animali, ze gu beste animali bagara, hori argi dago. Beste animali batzuei lurra kendu, bapatean agertu dira txoriak non nahi, basurdeak, izurdeak, baleak, Santurtziko portuan, osea, gu, espezie dezente zikina gara. Eta hori aldatu beharra dago, zikinkeri hori, gure barruan dagoen zikinkeri hori, hori da maskarilla leku guztietan ikusten dire, bueno, en fin. Ekologian aldeko aldarrikapena egiten dut. Eta gero beste bat, hori ja gehiago pentsetan dut gizarte hau mugitzen dauen motorra kapitala eta dirua dala, eta argi ikusi da non kokatzen diren lehentasunak. Gizarte honen edo sistema honen lehentasunak zeintzuk diren. Ez da gure osasuna, ez da jende guztian osasuna, horregatik egon dira horren beste errekorte, eta uste dut, hori ezin dugula permititu hurrengo baten. Eta egon behar gara esna, ez anestesiatuta. Ze desente anestesia pilo bat erabiltzen deure, eh? Ah, bueno, hor ibili behar gara gu. Kokatzeko, gure ondo izatea, baina ez bakarrik batzuena, danon ondo izatea behar den lekuan. Eta poztasuna eta osasuna eta zoriontasuna motorra moduan, ez dirua eta batzuen benefizioa. Orain arte gertatu dan moduan. Hori da, ba, salgo txapa. Como síntesis, Itziar cree que somos una sociedad anestesiada y que, bueno, pues que el COVID nos ha demostrado, ¿no?, que ni el capital ni el dinero tienen que estar en el centro, que tienen que estar en medio, la vida y la salud, y que tenemos que estar despiertas y despiertos por si viene otra, que encima somos una especie un poco cochina, porque, bueno, le hemos quitado mucho mar, mucho monte, mucha tierra a los diferentes animales y llega el COVID, vacía las calles, se ven pájaros, se ven ballenas en el puerto de Santurtzi. Bueno, pues que debemos aprender también un poco de esto y debemos estar despiertas y despiertos por si viene otra y que no nos líen. Eta gero memoria. Y tener memoria. Jendeari segituan ahazten jakoz gauza txarrak. Segituan. Ya gabiz como, ah, aquí no ha pasado nada. No, hay que conservar la memoria de lo que ha pasado y actuar en consecuencia que se nos olvida todo muy rápido. Y luego te viene otra pandemia más gorda y ya verás. Uf. Bueno, espero que no, ¿eh? Bueno, honegaz, Itziarrek gainera apurtxu bet goizetik joan behar dau, dekozelako beste ardura batzuk bere agenda liatuan. Bai. Zabalduko dugu galderen ronda. Decía que la apretada agenda de Itziar no nos deja extendernos demasiado, entonces vamos a abrir la ronda de preguntas para quien quiera hacerle preguntas a Itziar. Yo me voy a limitar a traducir, de verdad. Entonces, si hay alguien que quiera preguntar, no sé cómo está la conexión en streaming con las preguntas por YouTube, ¿vale? Nothing. Quien tenga alguna pregunta para Itziar, que levante la mano, se le acercará un micrófono, podéis preguntar el idioma que queráis y yo traduzco, ¿vale? Desde el idioma que queráis. Aupa. Kaixo. Ez, eroango dotzu mikro bat, bale? Bai, hobeto maskarillagaz. Ah, vale, vale. El hecho de que detrás de las cámaras no haya mujeres es porque se elija a hombres o porque no hay las mujeres suficientes para ello. Ese tema, bueno, guionistas o todo lo que conlleva detrás Sí. de las El cámaras. equipo técnico, etcétera, ¿no? Sí. Pues ahí, según la parte de la producción de la que se trate, te encuentras más mujeres o menos. Por ejemplo, en producción hay muchísimas mujeres. En cosas de responsabilidades, hay muchísimas y muy buenas. Pero, por ejemplo, directoras de fotografía, operadoras de cámara, me he encontrado una. Una. Y además estuvo poquito tiempo. Y bueno, por ejemplo, ¿no? No sé si es que a la hora de optar, también nosotras optamos por una prolongación de nuestro rol tradicional, el que nos han inculcado como mujeres, de coger responsabilidades, pero a la hora de, no sé, de elegir, por ejemplo, otros roles, como puede ser eléctrico, La gente que suele estar echando cables y está poniendo. Tampoco hay muchas mujeres. En arte también hay bastantes mujeres. No sé, va como por. En maquillaje, peluquería, ni te cuento. Ahí hay poquitos hombres, es al revés. Entonces todavía es eso, falta. Lo que no entiendo muy bien es por qué hay tan pocas mujeres guionistas. Ahí sí que tengo mis sospechas de que igual es que no, algo no las deja avanzar hacia donde ellas quieren para contar sus historias. Solamente, de hecho, muchas mujeres solamente tienen oportunidad de contar sus historias o sus obras de teatro que han dirigido en torno al 8 de marzo o en torno al Día contra la Violencia Machista en azaroan. Ah, 25. Azaroan, 25ean, noviembre. Oh, Bai. En noviembre. Noviembre. Entonces parece que tu trabajo se limita a contar historias ahí porque es tu día. El resto del año no. Entonces también hay como esos nichos ahí donde se te encapsula y todavía creo que hay que eso, descodificarse muchas cosas nosotras mismas y luego también intentar romper los techos de cristal que hay, porque la mujer que está, por ejemplo, como operadora de cámara, tiene que demostrar, o directora de fotografía, tiene que, creo yo, que tiene que demostrar el triple. ¿El triple que un hombre? ¿Eh? ¿El triple que un hombre? Sí. Sí. Sí, porque por tradición, no sé por qué razón, la gran mayoría son hombres. Directoras de cine o de teatro, también hay menos. Sí. Actores y actrices estamos a la par porque, bueno, para contar historias se nos necesita a todos, ¿no? Pero sí, no sé, creo que es a la hora de optar también de una misma, ¿no? ¿Qué es lo que elige? O dónde la colocan también dentro de una producción. Igual hay una persona que estudia imagen y sonido y quiere contar sus propias historias y ser directora y se queda por el camino viendo que ya la han kokatu dutela hor, que le han asignado el papel de producción como rol clásico para mujeres. Hay muchas cosas así todavía. Uf. Bai, bai, Bai. eskerrik asko. Zeuri. Ingo dugu laburpentxu bat euskeraz igual. Eh? Bai, ez? Vale. Apurtxo bat Itziarrek uste dau, ba, bueno, atzera be errepikatzen direla apur bat rol horiek, ez? Eta horregaz apurtu behar dugula, gidoietan adibidez ez da hainbeste emakume ikusten, kamaralari produkzioan berez, baina adibidez, ba, makillaje eta pelukerian, ba, bai, ez? Bai. Eta horrek, bueno, ba, zentzu batean errepikatzen dauz. Jantzitegian, be bai, beste hitz. Errepikatzen dauz, ba, hasierako rol horiek, bueno, ba, deseraiki behar doguzenak eta apurtzen saiatu behar garenak, be bai, gure ardura be bai, zentzu batean badauelako. Bai. Galdera gehiago? Ok, hau ba. Bale, hor dago neska bat, hori da. Gaur egun gobernuak eta sindikatuak daude erabakitzen araudia etxean lan egiteko inguruan. Nola uste duzu hori eragiten duela emakumearen berdintasunean? Azken finean ikusi dugu daudela lanean, baina gero etxeko lanak ere baita egin behar dituzte, eta orain daude hor gobernuak araudia hori bermatzeko edo hori kontra joateko, edo nola ikusten duzu dagoela egoera horren inguruan? Ba, nik ikusi dut, gertatu dana, konfinamenduan itxialdian gertatu dana. Bale, etxetik, lan egin da, ezta, asko, baina emakumea izan da umeen ardura, etxean ardura, gehi lana, dana batera. Eta karga handiagoa izan du orokorrean, hori da nire iritzia, eta entzun dudanagatik, karga handiagoa, ardura handiagoa bizi behar izan dau emakumeak, emakumea izateagatik, gizonak baino. Eta, bueno, pues, telelana, planteatzen dan, momentutik kontuan hartu behar dugu horixe bera. Hori gertatu leikela. Eta ganera horrek, murrizten dotzula zure zirkulo vitala. Eta, zure izaera eta zure bizitza garatzeko aukera. Ixten zaitu etxean sartuta. Ni oso arriskutsua iruditzen zait hori. Oso arriskutsua. Ados. Eskerrik asko. Sintetizamos un poco bueno, ella ha preguntado un poco sobre la realidad del teletrabajo. A ver qué opinión tenía, ¿no?, sobre trabajar desde casa. Y Itziar nos deja aquí la reflexión que ella puede hablar de lo que ha visto, es decir, mujeres teletrabajando desde casa, pero además de teletrabajar, encargándose de la casa, siguiendo cuidar a los menores y que, bueno, al final eso te sigue cerrando en una realidad en tu casa y bueno, sigue cayendo esa carga Y te quita espacio una vital. vez más sobre las mujeres y te quita espacio vital para Para desarrollarte. otras cosas. Y eso que están planteando del teletrabajo ahora que quieren, bueno, ahora cada uno desde su casa, que es súper peligroso porque te cierra tu círculo vital. Te deja ahí, metida en casa. Y así, bueno, pues no das guerra en la calle. En fin. Muy peligroso. Bai, hemen daude bi galdera. Upa. A ver, igual hemendik hobeto bestela mikrofonoakin. Vale. Daude galdera bi YouTubekoak, bale? Orduan, a ver, itxoin. Vale, batetik galdetzen dute, si fueras guionista de La Casa de Papel como feminista, ¿qué le hubieras cambiado o agregado a los personajes femeninos? Si fuera guionista de La Casa de Papel, pues, yo empezaría el matriarcado, por ejemplo. Entonces le diría a Alba, ¿no? Alba, ¿qué se te ocurre? Porque, bueno, es tu personaje, ha dicho que empieza el matriarcado. ¿Qué se te ocurre para que, bueno, empiece? ¿Qué tipo de matriarcado? ¿Qué? Vamos a indagar aquí en esto. Yo qué sé, por ejemplo, me parece muy difícil, la labor de guionista y bueno, es tela también. Pero sí que les daría a las mujeres, quizá, un poco más de poder de decisión. Porque es verdad que son tipas fuertes que están ahí, bien plantadas, pero pocas tienen la capacidad de decidir, muchas siguen órdenes. Entonces, me gustaría verlas al mando. Algún, sí. A cual, bueno, sí, sí. Ahora mismo está un poco al mando Alicia Sierra. Y bueno, yo estoy a ver que, bueno, de hecho le han echado, claro, por estar, por empoderarse, pues la han echado también de la policía. Está en búsqueda y captura. Eso creemos, ¿no? No sabemos qué Eso pasará. creemos, a ver qué va a pasar, pero bueno. No sé, no sé. Yo, de hecho, cuando tú te sumas al carro de una historia, de unos guionistas, pienso que son los que han ideado todo, pues hay que respetar la historia que es de ellos y cómo la quieren contar, ¿no? Yo, el día que yo haga mi historia, si llega, que me encantaría, pues lo haré a mi manera. Había una pregunta que ya erantzun duzu, galdetzen zuten, a ver si en la quinta temporada tendríamos matriarcado. No lo sé, no tengo ni idea, porque vamos a empezar a grabar la quinta temporada, pero no, todavía no sabemos nada de las tramas. Ni... Ah, ah, bai, egia. Bueno, eso, no sabemos nada de las tramas, no nos han llegado todavía de dónde a dónde van a ir los personajes y estamos todos un poco como así. Estamos esperando a ver qué pasa. Vale, beste bi galdera denbora badugu. Bai. Bata honekin jarraituta, gaiarekin jarraituta. ¿Cómo se sintió como mujer al hacer escenas no planificadas e íntimas, como en la película El final de la noche? Ah, pues, esa escena sí estaba planificada. Ah, bai, barkatu. En el final de la noche hay una secuencia íntima de sexo, es bastante explícito, bueno, o sea, es con desnudo, pero sí estaba planificado. Lo que no estaba planificado es que fuese el cartel de la película. Era una escena dentro de la película muy anecdótica, que no definía la película para nada y como amu moduan, como gancho, sí, como anzuelo pusieron el despelote, el único que había en la, bueno, había alguno más, pero bueno, me tocó a mí y no me pidieron permiso, entonces me mosqueé bastante con eso. Pero la escena estaba Estaba ya planificada, no se la sacaron de la manga. Hay otras veces que sí pasa. Pero bueno, ahí ya una aprende a plantarse si le apetece o no. A ver, que van llegando más. ¿Qué consejo darías a los jóvenes que todavía están tratando de encontrar su voz en la sociedad, especialmente las mujeres jóvenes y las que forman parte de grupos minoritarios? ¿Qué consejo? Es que esto es, lo de dar consejos es un poco de, me da la sensación de que es un poco de marimaestra. De, es muy, si me piden, yo les diría pues que se planten bien plantadas y tiren para adelante, pero no sé, cada una lo hará lo mejor que pueda y el único consejo es que no se juzguen y se condenen mucho, que se perdonen la vida siempre. Vale. Beste bat, ¿cuándo te diste cuenta de que eras un ejemplo para las mujeres? Pues me lo han dicho muchas veces y la gente creo que tiene una falta de referentes, la gente en general y las mujeres tenemos como falta de un poco de referentes que digan, bueno, esta chica lo ha hecho, aquella mujer lo hizo, venga, voy yo también. Que te sirva un poco de inspiración y de empuje, pero yo sentirme ejemplo, no me siento ejemplo de nada. Yo hago lo mejor que puedo en esta vida y tengo muchas cosas que limar, además, y que desaprender. Así que, bueno, pero creo que la gente que se mira en ti se está viendo a sí misma. Entonces, pienso que funcionamos un poco como espejos y lo que nos ven es un poco el reflejo que les devuelve el espejo. O sea, es un poco... Pero es una cosa un poco extraña, no sé, cuando no lo buscas que te coloquen ahí. A mí no me gusta mucho, no sé, ser el ejemplo de nada. Kriston ardura da. Bai, Es una responsabilidad muy gorda que yo, no sé. Plazatik galdera gehiago dauz, eske YouTubetik egon al dire pila bat. Orduen ez dakit, eskuren batek, Hemen dago baten bat, bestela beste bat dago hemen YouTubetik, eh? Venga. Galdera Apa, Marimar. Bai. A ver, ¿cómo gestiona Itziar Ituño, basauritarra, lo que hemos hablado ahora mismo, esa responsabilidad que conlleva el que millones de personas te estén viendo como un ejemplo, que se vean reflejado en ti y cómo se lleva eso? Sí, yo, ¿cómo se gestiona? ¿Cómo se gestiona? Pues es muy delicado porque mucha gente se acerca, además el rol de Raquel Murillo es superpotente, es una mujer que ha sufrido maltrato por parte de un exmarido teniendo una pistola, y bueno, y de pronto un montón de ejemplos de mujeres que han vivido eso te llegan a ti como un poco, no sé si pidiendo consejo o desahogándose también, ¿no? Por empatía, y claro, es como que de pronto dices, uf, si a mí, no sé, yo qué te voy a decir, yo solamente he encarnado el papel de esta mujer, pero a mí no me ha sucedido de verdad, tiene que ser muy duro, pero es como una responsabilidad. Bueno, sí que pienso que cuando la vida te da un altavoz hay que utilizarlo y abrir la posibilidad de hablar, por ejemplo, en Instagram, que a gente que de otra manera no se le escucha, pero vamos, yo tampoco soy una lumbreras, entonces voy con cuidado. No soy psicóloga tampoco, no sé, pues un poco lo haces como puedes, pero es curioso, sí, dices, madre mía, es verdad que hay muchos líderes hombres y hay pocas lideresas, pero yo tampoco soy de follow the leader, entonces cada una tiene que seguir un poco esto y apoyarnos entre todas y servirnos de inspiración mutua, pero sin tener ahí no sé, a alguien en un pedestal, porque no es real. Apurtxo bet laburbiltzeko euskeraz galdera izan da, a ber, Itziar basauriar bat zelan sentitzen dan mundu mailan eredu izaten, ez? Raquel Murillo papel horretan. Eta kontatzen doskuz askotan, ba, bueno, idatzi izan dotzuela zentzu horretan, eta dinozula jo ze gogorra izan behar dan, baina nik ez dekot ezerren giltza, eta bueno, ba, saiatzen zarela empatizatzen, hitz egiten, eta bueno, behar dugu zela emakume eredu gehiago, diferenteak, eta bueno, ba, aurrera egin, ez? Bai, inspiratzeko, baina ez, zelan esaten da euskeraz endiosar? Jainkostu? Jainkotu? Jainkotu. Jainkotu Ez jainkotzeko, inor. Hoxe. Ez dakit plaza honetan galdera gehiago dauzen. No sé si hay más preguntas por aquí en la plaza. Beste bat daukagu internekoa, baina ja pixka bat aldatuz, rola eta galderak. Galdera da, eta egingo du gazteleraz, nahiz eta euskarari buruz izan. Galdetzen dute, ahora que es mundialmente famosa, ¿cómo ve su rol de promoción del euskera? Hemen jarri dugu Euskaraldia goiko kartela, hemen zaude eserita hau da elebitan izaten ari da hitzaldia, eta bueno, pixka bat galdera motak aldatute. Ba, beitu, nik beste promozioei momentuz ez dut egiten, baina euskararena bai. Daukat sare bakarra, daukat internet, Instagram, eta bueno, pues saiatzen naiz, euskerari lekua emoten, nire Instagramen da erabiltzen duten beti lehenengo hizkuntza, gainera nahita, oso modu kontzientean. Bestela, pues, ez dagoelako euskera, ez da apenas ikusten, sareetan, horren sarea handia danez, ba, bueno, ba, tak, lekutxu bat esateko hau be badago, hemen dekogu, eta gure altxortxua da. Eta, bueno, ba, ez dakit promozioa, nik egiten dut, hasi nintzen modu naturalean, eta gero ja orain propio egiten dut. Eta erantzuna zein dan, ba, Argentinan, Brasilen, Frantzian, leku pilo baten, mezuak euskeraz jasotzen ditu dala. Ba, Google Traductorreri esker, edo, baina badao jendeak gutunak eta dana idatzi doztena euskera hutsean. Eta euskera jakin barik edo oso ondo, eta bueno, pues, oso pozgarria da, hori oso polita, opari polita da. Dice Itziar que está muy contenta porque ella, de modo consciente y además buscado, en sus redes sociales, ¿no? Habla su primer idioma siempre es el euskera y que de muchas partes de todo el mundo, ha recibido cartas y mensajes en euskera y, bueno, es un pequeño tesoro que tenemos que cuidar porque es nuestro y es de aquí. Eta arriskuan dagolako. Y porque está en mucho peligro, es verdad. Bai. Joango gara amaitzen, baina amaitu baino lehen, atzera be galdetuko dot, a ber nork, batez be Itziarrek joan behar dauelako orduen ahora o nunca. Bueno, igual nunca ez, baina Zortzik arte zer dira? Zazpiterdi dire. Tranquil. Vale. Bai, lasai, Vale? bai. Ez dakite Hau da, hau da niria Ixone, hitz egiten ari euskeraz eta Lisboataz hitz egiten ari gia, hurrengo bosgarren atalian bermeo bat agertu zen, edo? Hori ondo egongo zan. Bermeo, Lisboa, Mosku, Helsinki, Tokio eta Bermeo. Ona, txo! Bai. ¿Alguien más se anima? ¿No? Sí, a darle un aplauso. Nada. Bueno, yo creo que si no tenéis más preguntas, yo creo que le dejamos de robar ya tiempito a Itziar. Ha sido un auténtico placer. Lo mismo Un digo. gustazo compartir la tarde con ella y no la vamos a robar más tiempo. Vamos a dejar que termine de Hay que disfrutar robar, esta hay que robar. Sí, sobre todo, Es un buen sí. atraco este. Sí, y yo creo que la vamos a despedir con un aplauso enorme y vamos. Y Eskerrik poco asko. más. Zeuei, eskerrik asko. Muchas gracias. Bueno. Zuetan da, ez? Bai. Espero dugu zuen gustukoa izatea, ekintza hau, gozatu izana, Lisboaren presentzia, bueno, Itziar egon da Lisboa. Baina, bueno, eskerrik asko danoi etortearren, benetan, zuen parte hartzeagatik, Espero dugu holango asko asko eukitzea, eta hain ondo hartzea. Eta bai, zan inciso bat, eskerrik asko Itziar lekutxu bat iteagatik zure agendan. Bueno, orain Gracias a Itziar por hacernos loreaken moduan. Me siento como en loreak. Eskerrik asko. Participado. Esperemos que os haya gustado y que pueda haber más actividades como estas y que tengan, bueno, que las viváis tan bien y tan a gusto y haya tanta gente presente. Mi esker guztioi, benetan. Eskerrik asko. Agur. A ver. Hartu kontrola. Aukeratu rola. Esaidazu nola. Egin dezagun proba. Ni, hemen nago ni. Goiz arrats eta gau. Hau, hau, narabirena. Bizi ala sortzen nau. Hartu kontrola. Aukeratu rola. Esaidazu nola. Euskal Herria bertan da. Aktibatu mingaina, hauxe da gure uraina. Euskaraldia prest, Euskal Herrian bai da. Hizkuntza gure indarra, ez galdu zure iparra. Jarraitu bidean, tiraka eta tiraka. Kalean da etxean, herriko dendetan. Jende guztia dago alaitasunez berbetan. Herriko jaixetan, urtza gainean. Euskaraz bizi nahi dugu 11 egunetan. Euskaraldia bertan da. Aho bizi naiz ni, belarri prest adi, zabalduz mezua beti herriz herri, buelta bat emanez betiko ohiturei, kontu izanez milaka, milaka aldiz. Behin eta berriz ez dau mugarik, aske izan baimen barik, asko gutxi nahiz eta jakin, disfruta gozatu jendearekin, neskato mutila adiskideekin, irribarre berba zatoz zurekin, bota belarrira, mingaina puntate. Itxi ditzagun begiak eta bi belarriak zabaldu. Nire ahotsak bihotz barruan dudana esaten ahal du. Euskaraldia bertan da. Ni, hemen nago ni. Zurekin, goiz arrats eta gau. Hau, hau, marabilena, bizi hala sortzen nau. Ni, hemen nago ni, goiz arrats eta gau. Hau, hau, marabilena, bizi hala sortzen nau. Ni, hemen nago ni, Euskaraldia bertan da. Hau, hau, marabilena, Euskaraldia bertan da. Hartu kontrola. Aukeratu rola. Esaidazu nola. Del País Vasco, Euskadi, Negu Gorria! Oh, esaera mapada, zarateke 14, horieko itxaron.